Hizkuntza bat ondo hitz egitea da komunikatzea ahal, edo komunikatu ahal. Aha. Ba, bueno, niretzako euskaraz ondo hitz egitea da, bueno, naturala hitz egitea eta erreztasunakin, ba, hori hitz egitea, ez. Bueno, niretzat euskara ondo hitz egitea da azkar hitz egitea, gramatika ona izatea, eta pertsona asko ulertzea eta niri ulertzea ere bai. Hitz egiten. Orduan euskaraz ondo hitz egitea niretzat da, ba, bakoitzak ikasi duen moduan hitz egitea. Erderakadarik gabe, noski. Bale, pues nire ustez, ulertzen duzuenean eta hitz egin eta komunikatzea duzu eta, bueno, komunikatzea. Bueno, zuk nahi dituzun gauza guztiak esatea euskeraz, ezta? Askotan gauza asko badaude gazteleraz esaten dituzunak eta euskeraz edo hizkuntza ez dakazu edo bokabulario ez dakazu eta bueno, osea, gustatuko litzaidake euskeraz edukitzea gazteleraz daukaten erreztasun bera behintzat. Hizkuntza ondo hitz egitea, niretzat garrantzitsua da gramatika eta hiztegia, baina oso garrantzitsua da eroso sentitzen da. Bai. Eta adibidez ez kezkatu eta nahi duena hitz egin ahal duzu. Bai. Bai ulertzea bestek esaten duena eta bai norbeak hitz egindakon besteek ulertu ahal izatea. Orduan, komunikazio horretan oztopoik gertatzen ez baldin bada, niretzako hori da, ez? Helburua eta hori da. Euskara bat gustatzen zaizu, bizkaiera, eta oso gustatzen zait, ba, oso gogorra delako, eta ni uste dut autentikogoa eta, bueno, no, autentikoena, autentikoena barkatu. Vale. Printzipioz, txikitatik, jatorrizkoa den, euskara hitz egiten duen pertsonarenak. Bueno, euskeraz batua gustatzen zait. Ba, agian, ez dakit, azkeneko bolaran, Goenkalen, erabiltzen den, eratara, ez? Badakit atzetik hor Andu Lertxundi dagoela eta nahiko ondo lantzen du hizkera, eta Ba, kalekoa edo, ba hori, euskaldun zaharrak hitz egiten duten euskara, ez? Nire ustez batua ondo dago, ulertzen dudalako. Adibidez ni naizela Ibarra Tolosa inguru hortakoa, ba neri gustatzen zait, euskera hori, gipuzkera. Alegia, claro. Nei gustatzen zaiten euskera da nere aitak eta nere ama hitz egiten duten euskera. Zumaiarra dira eta askotan jende askorentzat ez da erresa ulertzia, baino ni nere ama hizkuntza hori da, osea nere ama eta nere aita hitz egiten duten hizkuntza hori, eta gustatuko litzateke behien bezain ondo hitz egitea. Euskara, biziduna, onena da. Eta, niretzat, dialektuak eta, euskalkiak, asko gustatzen zaizkit. Ba, niri adibidez asko gustatzen zait, bueno, jende helduk eta adibidez Goierrin eta hitz egiten duen euskera hoi eta natural hoi, freskotasun horrekin, adibidez Azpeitiko euskalki ere bai asko gustatzen zait. Mikel Aranburu hizketan aritzen detenean adibidez telebistan, edo Ondarru eta Lekeitioko euskalkik, leku desberdinetako euskalki horiek, ez da jende helduk daukenen hitz egiteko freskotasun hori eta naturaltasun.